Lehenengo planoan agertu behar gara gu. Eta egiten dut gero transizioa.
Ja. Arratsaldeon, Arratsaldeon denei, zemuzeate? nekatuta, Bueno, ja, maiatza dela nabari dugu, jende guztia gaude lanez gainezka. Behin eta berriro esaten dugun gauza bat berriro errepikatu behar dugu. Eskertzen dizuegu hor egoteagatik, egiten ari dizaten esfertzoagatik, eta jakin badakigu guk ere gure laurruan sufritzen dugulako, arratsaldeak hemen egotea eta maite ditugun horiekin edo nahi dugun gauzak egiten egon beharrean, hemen egotea dela pixka bat gogorra. Hasi baino lehen, gaurko saioa, neuk baditut hainbat ohar emateko, bai? Batetik, ohar positibo bat, uste dut. Hasiko gara, etxerako lan kopurua murrizten, bai? Etxerako lan kopurua murrizten. Jakin badakigu, orain ikastetxeetan datorrela marejada hori, handi hori, guraso bilerak, aktak, hurrengo ikasturteko programazioak nola egin, ez egin, guzti hori badakigu atarian ditugula eta hasiko gara murrizten kopurua. Baino, zeo zer egin behar duzu eta bakarrik gauza batengatik. Guk formazio hauek egiteagatik 15 ordu zertifikatzen ditugu. Eta norbaitek ere guri esan diezakegu zer. Ze berez, saioak ez dira 15 ordukoak. Bale, orduan, zeo zer eduki behar dugu guk gero lakoan justifikatu ahal izateko. Baina, geroz eta txikiagoak izango die eskatzen dizkizu egun atlatzak eta jarduerak. Bestetik, aste honetan zehar, zuetako askok jaso dituzue edo bai korreoa edo bai deia edo dana delakoa ziurtagirien kontuagatik. Bueno, azalduko dugu hemen eta nonork arazoak baditu zalantzak edo dana delakoa gurekin harremanetan jarri dadila eta argituko diogu hobeto, Baino, zuek badakizue, zuzendaritzan proiektua aurkeztu ahal izateko eta zuzendaria izateko formazio bat behar dela. Ordu kopuru bat. Prozesu guzti hau hasi zanean LOMCE zegoen indarrean eta LOMCEk esaten zauen. Inoiz ez. Egon diren guzti horiek eta zuzendaritzan la postura aurkezten zirenak 120 orduko formazioa behar zenutela. Ostera, esperientzia zenutenok 5 urteko antzinetasuna zuzendaritza postu batean 60 ordukoa. Guk deitzen geniona eguneratze ikastaroa. Bueno, denok dakizuen moduan, eta gero bazegoen beste egoera bat, salbuespen egoera bat, eta da, guzti horretaz libratu ahal izateko, formazioaz libratu ahal izateko, indarrean eta legala den master bat eukitzearekin libratzen zinela formazioaz egiteaz. Master de liderazgo eta bla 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 bla. Vale? Orduan, ze gertatzen da? Guk orain, aste honetan, azkeneko astean, jakin dugu zuetako zeintzuk pasa duzue prozesu guztia, ikuskaritzarekin egiten duzuen prozesu guztia, zeintzuk proiektuak doazen aurrera eta konturatu gara, zuetako batzuk edo moduloren bat faltan dezuela, edo eguneratze ikastaroa egin behar duzuela, hau da, 80 orduko ikastaroa, gure ikastora horrelakoa izango delako, 80 ordukoa, identifikatu behar izan ditugu modulo batzuk guretzako direnak bai egin beharrekoak eta deika aritu gara. Orduan, guzti hau, txapa guztia zertarako. Bueno, lehenengo eta bigarren moduloa egiteke duzuenok eta egin behar duzuenok, hau da, urtarrilekoa eta otsailekoa, baduzue data, iraungitze data. Lanak entregatzeko data bat. Eta da, maiatzak 30, okerrez banago, igande bat da. Vale, igandean, itxiko zan
Moodleen gauzak igotzeko aukera, eta guk astelehenean aktak itxiko ditugu. Zergaitik, guk arindu behar dugu hori, ze zuek ekainaren 25 baino lehen izendatuak egon behar zarete. Eta prozesu hori azkartu behar dugu. Bai, sentitzen dugu, baina hemen, eta lehenestu dugu gauza bat, eta da, alden neurrian denek behar duzuen, denek eukitzea 50 hor. Bai? Kenduta eguneratze ikastora egin behar duzuenak edo salbuetsita zaudetenak. Orduan, baduzu ere, galdetu duzue, ekaineko proiektuen astea delako hori, zer gertatuko da? Bueno, hurrengo astean, jasoko duzuen guztiek, email bat, azaltzen zegunak eta zegaiak. Aurreratzen dizuet gauza bat, ez da izango aste bat. Eta ez da izango tropecientas horas. Vale? Izango dira gauza txikiagoa edo murritzagoa, baina nik ez dut nik erabakitzen kasu honetan zer eta noiz eta nun, orduan beste pertsona batzuen menpe nagoenez, hurrengo astean zindagizuet zeo zer bidaliko dizuegula. Lehen esan deten behudan, eskerrik asko egiten ari zareten esfortzuagatik, benetan, zuen balorazioetan jasotzen ditugun lorak ere, mila esker, jasotzen ditugun astinduk ere eta zeak aintzat hartzen ditugu, gauza batzuk sinistu diguzue ez daudela gure eskutan. Eta aldenean gure eskutan daudenak egingo ditugu. Eta hemendik, eskerrak ere eman nahi dizkiet, zegero bukaeran inoiz ezaigu denbora edo ematen eskertzeko, pantailaren bestaldean edo kameraren bestaldean dauden gure lankideak. Kasu honetan gaur Agate eta Santi, gure berritzegune nagusiko lankideak, eta hemendik ere, gure, seguro igual ikusten ari zarela, Txabiri, gure lankidea aste guztietan hauetan egondanari eta bajan daukagunari, musu handi bat. Sendatu, laizter. Eta niregatik ja bukatu dut, hasiko da gaurko saioa, badakizu gaurko saioa gure artean eta gero gonbidatu berezi batzuk izango ditugu gaur eta bihar, baina hainbatean ia gauza guztiak gure hauetik entzungo dituzue, eta gaurko protagonista Aitor Santxo da, nire pina, nipon eta bera pin, eta utziko jot berari hitza, bale? Animo eta espero dugu ikastea zeo zer. Oso ondo, eskerrik asko, Virginia. Bueno, arratsalde on denoi, Virginiak emandako uharrak eta gero, bueno, pixka bat harira sartuko gara, komentatuko dizuet pixka bat, orain hasieran zein izango da gaurko eguneko plana. Bai, horri ikusten dezuten bezala, 3 hitzalditxo izango ditugu, lehenbiziko biak nik emango ditut, baina 3. hitzaldirako gonbidatu berezi bat izango dugu, bai? Eta ikusten dezute gaurkoan jarduera dexente egingo ditugula, bai? Jarduera, bueno, berriak eta espero dut interesgarriak izatea, bai? Eta, bueno, baita ere atsedenaldi txiki bat izango dezute, 6:04 aldera gutxi gora bera, saiatuko gara, 5 minutuko tartetxo bat hartzeko aukera daukagun, pixka bat beti bezala, hankak pixka bat luzatu, kafetxo bat hartu, komunera joan edo bakoitzak nahi duena egiteko, edo gutaz pixka bat arnaz hartzeko. Bueno, besterik gabe, hasiko gara, bai? Orduan, lehenbiziko zati honetan, pixka bat, badakizute gaia dela partaidetza edo parte hartzea eta lankidetza, bai? Pixka bat, gaur arituko gera, edo orain arituko gera, zergatik dan garrantzitsua partaidetza prozeso bat antolatzea eskoletan, bai? Ze onura dauzkan eta zergatia, bai? Orduan, lehenik eta behin, hasiko gera jardueratxo batekin, bale? Orduan, azalduko dizuet jarduera, bai?
Joango zarete bideokonferentzia geletara, bale? Baina, eta bideokonferentzia horretan bakoitzak zuen taldekoan sartu zaitezte, eta estekaren ondoan, estekaren azpian, hobeto esan ukiko dezute hor jarduera bat, eta bi, jarduera 3, jarduera 4 eta 5. Bat eta bi jartzen duen esteka horretan klikatu, eta zabalduko zaizu hemen pantailan daukazuen dokumentu hau. Bai? Kasu honetan hau lehenengo taldeari dagokiona, baina denak berdina izango dezute. Bakoitza bere taldeari dagokiona. Orduan, zer egin behar dugu lehenengo jarduera honetan? Oso erresa. Zuen eskoletan, parte hartzearen inguruan egiten dituzuen edo egin dituzuen ekintza, prozedurak edo aipatu. Idatzi besterik gabe, hitz bat, bi hitz, esalditxo bat, gehiago ez, gelaska bakoitzean bat. Eta jarriko ditugu dagokion zutabean, bai? Irakasleekin egiten ditugunak, ikasleekin egiten ditugunak, eta familiekin egiten ditugunak. Bale? Hor, hasiera batean, gelaska kopuru batzuk daude prestatuta, gehiago beharko bazen dituzte, lasai asko sortu gehiago. Bale? Hori besterik ez. Orduan, horretarako, 5 laurden gutxi dira, 10 minututxo utziko ditugu, sartu zaitezte bideo-deian, pixka bat zuen artean hitz egin, dokumentua joan betetzen, eta ber ze ateratzen da. Bale? Orduan, 10 minutu barru, elkarrekin egongo gara berriro. Bai? Venga. Hasi.
Listo. Bueno, hemen gaude berriz, juntzaitezkete ja bideo do konferentzia gelak usten, eta elkartuko gera, hasiko gerarako ja lehenengo hitzalditxoarekin, bai? Orduan, pentsatzen dut batzuentzat igual zei xamarra izango zara lehenbiziko ariketa hau, horrela ezer azaldu gabe eta ezer komentatu gabe taula betetzen hastea, baina bueno, nahita jarrita dago horrela, gero hartuko dugu berriro taula hori, orain utziko dugu, alde batean, pixkatxo batean, bai? Goazen hitz egitera, lehen esan bezala, zergatik den garrantzitsua prozesu parte hartzaileak eta bultzatzea eskola batean, bai? Lehenbizik, goazen kokatzera kontestu batean, bai? Goazen demokraziaz hitz egitea, bai? Zer da demokrazia, bai? Nondik datorritza, bi gauzetaz hitz egiten dugu. Demokraziaz hitz egiten dugunean, alde batetik, demos, herria eta krazia, boterea, bai? Hau da, herriak daukan boterea, bai? Herriak erabakiak hartzeko daukan gaitasuna, bale? Eta hau da gizartea antolatzeko modu bat, besterik ez. Bai, badaude beste modu batzuk, baina gaur egun gizarte gehienak, kolektibo gehienak, ustez behintzat, demokrazia batean bizi gara, bizi dira, eta hori izango da, pixka bat, orain galdetzen dizuedana, eta beste jarduera txikitxo bat, minutu bat, 2 minututan nahikoa izango duguna egiteko, galdera hau erantzuteko, ea bakoitzak ze uste du, gizarte demokratiko batean bizi garela uste duzu, bai? Sartuko gara horretarako menti.comen, mentimeterren gogoratu, eta hor irudien azaltzen zaizuen kodea sartu, bale? Zatizuen, galdera bakarra da, 4 aukera izango dituzue erantzuteko, bakoitzak erantzun dezala nahi duena. Bale? Eta jongo gara ikusten, bueno, ze pentsatzen dugu denon artean gai honen inguruan. Bale? Venga, minututxo bat. Azkar. Goazen. Bai. Erreproduzigailu txikiak. Aukeren artean erreproduzigailu txikiak. Dago aukera gara. Bueno, ikusi dugu bakoitzak ez erantzun duzuen,
batzuk jarraitzen dezute oraindik hor zuen bozkak ematen, eta guazen ikustea pixka bat, nola ikusten dugun egoera gure gizartean, bai? Ikusten dugu, erdia baino gehiago esaten degula edo esaten dezuela, bai, demokratia batean bizi gara, baina demokratikoagoa beharko luke, bai? 21%, bai, baina bakarrik bozkatu behar denean, bai? 10% baiet, lasai geratzen da, ados, konforme, eta 15%ak inondik inora ere ez gaudela demokrazia batean. Bueno, orokorrean pixka bat batura egiten baldin badugu, nahiko kritikoak daukagun demokraziarekin edo demokraziaren kalidadearekin, bai? Bueno, guazen jarraitzea gure espitxarekin. Bueno, hau pixka bat zirikatzeko besterik etzan, Bueno, guazen aurrera. A ber, denok demokrazia hitz egiten dagunean, ulertzen dugu printzipio batzuetan oinarritzen dela, bai, eta balore batzuetan. Bai, zeintzu dira printzipio horiek? Pues bueno, ezagunenak edo honera ekarri dituguna bintzat, eskubide berdintasuna alde batetik, bai, denon gizaki bezala eta gizarteko kide bezala eskubide berberak dauzkagu gauzak egiteko edo gizartean aurrera egiteko aukera berdintasuna daukagune, bai, denok parte hartu dezakegu eta iritsi gaitezke hasiera batean gizarteko estrato ezberdinetara, boterearen mugatzea da beste printzipio bat, dago pertsonarik nun botere osoa betirako eduki dezakenik, hori mugatuta dago, eta baita ere banatuta dago. Bai, hor, behin baino gehiagotan, entzungo genuen dauden 3 botere desberdinak, ez da legislatiboa, exekutiboa eta judiziala. Bueno, hor gero batzuk, ere aipatzen dute laugarren botere hori, kazetariena edo informazioa kudeatzearena. Baina, bueno, hori dira printzipioak, bale? Eta balore batzuetan oinarritzen dira printzipio horiek, bai? Alde batetik, partaidetza, bai? Demokratikoa izateko, parte hartu behar dugu, bale? Ez badugu parte hartzen, ezinezkoa da. Botererik, boterean eragiterik, bai? Askatasuna, zenbat eta gehiago parte hartu, erabaki gehiagotan parte hartuko dugu, eta askatasun gehiago izango dugu, bai? Gure erabakien buru jabe egingo garelako, bale? Aniztasuna ere bada balore bat demokratikoa, bai? Onartzen dira eta bilatzen dira eta bultzatzen dira handi batean iritzi ezberdinak, jatorri ezberdinak, ideia eta, bueno, ezberdintasuna altxor bezala baloratzen da. Elkartasuna ere da demokraziaren balore bat, bai? Gehien dutenek, gutxien dutenei laguntzea, bale? Eta noski elkarrizketa, bai? Batez ere gatazkak konpontzeko orduan, elkarrizketa erabiltzea eta ez beste bide bortitzago batzuk, bai? Pues hauek guztiak teorian behintzat demokrazia baten oinarrian aurkitzen ditugu, bale? Eta zergatik da garrantzitsua parte hartzea? Bueno, pues aurretik komentatu dugun bezala, herritarrei boterea ematen dielako, bai? Gizartea, nolabaiteko gizartea edo komunitatea osatzen duten kideei erabakiak hartzeko gaitasuna ematen diolako, bai? Izan daiteke auzoan, izan daiteke lantegian, izan daiteke lurraldean, eskolan, familian, 1000 eremutan izan daiteke, bale? Lehen esan bezala, askatasuna ematen dirako, erabakiak hartzen goazen heinean, askeagoak gera, guk erabakitzen dugu zein izango den, emango dugun hurrengo pausoa eta nolakoa izango den. Gutxiengoak
kontutan hartzeko aukera ematen digulako, bai? Ez bakarrik gehiengoak esaten duena, baizik eta hor beti daude, nolabait esateko oso ohituta gaude, ez? Norma zein den, bataz bestekoa zein den topatzea, eta gero hortikan bera, edo hortikan oso urruti geratzen direnak, pues bueno, ez ditugu hainbeste kontutan hartzen, ezta? Pues bueno, sistemak teorian behintzat kontutan hartzen ditu, bale? Bueno, parte hartzea nolabait demokraziaren termometro bezala jokatu dezake, bai? Hau da, zenbat eta parte hartze gutxiago egon edo kalidade baxuagokoa izan, somatuko dugu demokrazia hori kaskarragoa dela. Agian hori da gertatu zaiguna lehen egin dugun ariketa horretan, bai? Aldiz, zenbat eta parte hartzea handiagoa edo kalidade hobeagokoa izan, pues, demokraziaren kalidadea ere eta sentsazioa handiagoa izango da. Vale? Bueno, kuriosidade bezala, hemen ekartzen dizuet, TISek 2017ko azaroan egin zuen barometroan plantatu zuen galdera bat, partaidetzaren inguruan, eta hauek dira bertan jaso ziren emaitzak. Goazen ikustera pixka bat. Galdera zen, irakurriko dizuet, ez da makala, erderaz irakurriko dizuet, jaso dudan bezala. Hau zen galdera. Dígame si pertenece y participa activamente, si pertenece pero no participa activamente, si ha pertenecido o participado en los últimos 12 meses pero en la actualidad no pertenece, si perteneció y participó en un pasado más lejano, o si nunca ha pertenecido a egitura batzuk proposatzen zituzten, hor ikusten dituzutenak, partidu politikoak, sindikatuak, elkargo profesionalak, gizarte elkarteak, bai? Eta hainbat. Eta jasotako datuak horiek dira, bai? Berde ilunez irudikatuta dagoena, horiek dira, aurreko nik irakurri dizkizuedan aukera horietakoren batean baiezkoa eman dutenen kopurua. Bai? Horrela ikusita, badirudi gizarte bezala, predilekzio pixka bat badaukagula gizarte, kirol eta kultura elkarteen inguruan, eta hortikan aurrera, gauza gutxi sindikatuan, ere igual pixka bat gehiago, kuriosoa erakunde ekologistena, asko gustatzen zaigu natura eta asko aldarrikatzen dugu, baina egitura horietan desde logo, badirudi ez degula gehiegi parte hartzen gizarte moduan. Bueno, eta ikusten dezutenez, gehiengoa, hor berde argi horretaz osatuta dago, ordun. Agian, badugu, hor, lehen komentatu dugun, egin dugun ariketatxo horren emaitzen gako bat, gakoetako bat. Agian, hor gero bakoitzak aterako ditu, atera nahi dituen ondorioak. Hau, kuriosidade moduan besterik, ez dugu ekarri. Bueno, goazen aurrera. Zeintzu dira parte hartzearen helburuak? Boterea herritarrei ematea. Hau da, demokraziaren izaeraren barruan dagoen gauza bat mahai gainean jartzea eta betetzea, ezta? Pertsona guztiak kontutan hartzea ere, bai. Herria osatzen duten, komunitatea osatzen duten pertsona guztiena. Eta baita ere, eta nire ustetan oso aberatsa da, ezagutza eta beharrak partekatzea. Bai? Parte hartzen dugunean, modu batean ala bestean, beti gure beharrak adieraziko ditugu, gure ezagutza ere partekatuko dugu komunitatearekin, eta horrek, dexentea aberazten gaitu. Bai? Gizarte bezala, edo gero ikusiko dugun bezala, eskolan ere bai. Bueno, parte hartzen mailak, bai. Hor, duela urte mordoska, hor ikusten dezuten bezala, Einsteinek eskailera bat irudikatu zuen, gizartean ematen ziren, edo demokrazia batean ematen ziren
parte hartze mota guztiak mailakatzen zituen, ezta? Eta zortzi eskaloi edo irudikatu zituen. Bueno, bere ustetan, lehenbiziko hiruetan, etzan demokraziarik ematen. Barkatu, etzan parte hartzerik ematen. Parte hartzen maila neurtzen zuen, baina ez zuten parte hartzerik bermatzen. Bueno, eta gero beste bost pausu gehiago edo eskaloi gehiago irudikatzen zituen. Bueno, guk honera ekarriko dugu nolabait oinarri horretan edo eskailera horretan oinarritutako irudi askoz sinpleago bat. Pixka bat ulertzeko nolako gauzak egin ditzazkegun edo ze gauzak hartu behar ditugun kontutan parte hartzea antolatzeko garaian. Bueno, eskaloi baxuenean, hor informazioa jasotzea egongo litzateke. Bai, da parte hartze mota bat, bai? Etxo, autore batzuk ere eskubide bezala jasotzen dute, herritarrak daukagula informazioa jasotzeko eskubidea, baina hori izango litzake mailarik baxuena, kaskarrena, bale? Hor, erdi mailan, eskaileran erdian azalduko zaizue, entzunak izatea, bai? Gure iritzia, gure ekarpena, gure beharrak, norbaitek entzun ditzala, edo norbaitek entzuten dituenean, beste parte hartzen maila bat ematen zaigu, bale? Eta nik uste denok eskertu egiten dugula, ezta, entzunak izatea, eta batez ere igual konturatzen gera kontrakoa gertatzen zaigunean, inorrek ez digunean kasurik egiten, ez garenean entzunak sentitzen, orduan hasten gera pixka gaizki sentitzen eta urduritasunak hasten dira azaleratzen. Bueno, eta eskaileraren goikaldean ikusten dezute erabakiak hartzea, bai? Eta hau izango litzake maila gorena, parte hartzearen maila gorena, bai? Noski ikusten dezute, hasieran ekarri dugun ideiarekin bete-betean topo egiten duena, bai? Demokraziarekin, erabakiak hartzearekin, boterearekin, bai? Bueno, pues hau dira hiru parte hartze mailak. Azkenik pixka komentatu, informazioa jasotzeko maila hori lotzen da gizaki edo herritar pasibo batekin, lo dagoen herritar batekin, edo herri batekin. Hori besterik ez bat dugu ematen, informazioa, pues bueno, bale, ondo dago, parte hartze mota bat bada, informatua egongo naiz, baina ez gaitu gehiegi asetuko seguruenik. Eta gaur egun gainera, hori nahiko kolokan daukagu. Fake news eta horiek guztia dirakoak, ez dakigu, ez da, jasotzen dugun informazioa egokia dan, zuzena dan, egiazkoa dan, edo zer demontre dan. Eta horrek, eskailera guztia ikusten dezute, pixka bat balantzaka jartzen duela. Eta maila gorenean aldiz, maila gorena herritar aktibo batekin irudikatuko genuke. Orduan, herritar aktiboak nahi baditugu, parte hartzea bermatu behar dugu. Bueno, zer ekartzen digu eskaileraren goiko alde horretan egotea? Bueno, horre da txanpon bat bezala. Txanponak bi alde dauzka eta ezin dira banatu. Elkarrekin dijoaz toki guztietara. Zan dugu, alde, ona polita edo denok gustatzen zaiguna, edo askori behintzat, erabakietan parte hartzea dela. Baina horrek, era berean, bere kontrako aldea daukagun, kontrakoa edo bere, la cruz de la moneda, edo esaten dana, bai? Erabaki hartzen baldin badugu, erantzunkizun bat ere hartzen dugu, bai? Bi gauza horiek ezin dira banatu, eta hau funtsezkoa da ulertzea, bale? Ze hau gure aldera ekarri behar dugu, bale? Eta hau guztia, azkenean zer da? Lidergo partekatua. Zuek zuzendari bezala edo zuzendariak izango zareten zuzendari kandidatu bezala edo oso presente eduki behar dezuten lidergo mota bat. Lidergo partekatua. Eman jendeari, eman zuen taldekideei, eman zuen kideei erabakiak hartzeko eskumena
erantzukizuna ere hartuko dutela eta zuek joango zarete delegatzen pixka bat. Bestela zama ikaragarria izango da eta pilatzen dijoa eta zuen osasuna pues bueno, pixka baldintzatua egongo da, ia segundo. Bueno, zer gauza gehiago dauzkagu eskailaren goikalde horretan? Pues bueno, erabakiak hartzen ditugun heinean, autonomia, bai, geroz eta autonomoa izango gera. Ikaskuntza ere bai, ikasketa bat da erabakiak hartzea. Erabaki guztiak ez dira zuzenak izango. De hecho, askotan okerrak izango dira, desegokiak edo mejorableak. Bai, pues bueno, guazen ikastea hortatik. Horrek ere badauka bere alde ona. Heldutasuna ekartzen digu, bai, erantzukizuna hartzen dugun heinean, eta hartzen ditugun erabakien erantzule garen heinean, helduagoak azaltzen gera, zalantza izpirik ez. Eta implikazioa handiagoa, noski, guztia hortan parte hartzen baldin badago, erantzule egiten baldin bada hartzen dituen erabakietan, implikatu egiten da, bai. Justizia bermatzeko aukera gehiago dauzkagu, bai. Ekarpen guztiak, iritzi guztiak eta behar guztiak jasotzen ditugulako, bai. Eta honek guztiak, talde kohesionatu bat bihurtzen gaitu, bai. Orduan, gauza guzti hauekin ere taldea osatzen joten gera, bai. Komunitatea osatzen joten gera, bai. Garrantzitsua, bai. Bueno, eta eskolan zer, bai. Hau guztia hitz egin dugu, gizartean, oso modu orokorrean, baina eskolan zer, zergatik? Zergatik egin behar dugu, zergatik bultzatu behar ditugu gauza hauek, parte hartzea. Pues bueno, alde batetikan, gizartearen parte baldin bada eskola, pues logikoa da, holako prozedurak implementatzea. Gizartean gertatzen dena eskolan islatzen baldin bada pues demokrazia ere sartu egingo da eta sartu egin behar da. Eta azkenik, gure ikasleak, gizarte berriaren ernamuina izango badira, belaunaldi berri hauek betorkizuneko demokrazia osatu behar badute eta hortan bizi behar badute eta praktikatu behar badute, pues erakutsi egin beharko zaie txiki-txikitatik. Bestela ez dute modurik izango. Ez interpretatzeko demokrazia batean dauden edo ez da zuzen egiteko eta hortaz etekina ateratzeko ere ez. Bai? Bueno, nun gaude eskola? Esan dugu, gizartearen zati badala, eskola ere, porosidade horretan, momentu batean, autokrazia edo autoritarismoaretik oso gertu ibili izan, gizarteare hola zan, eta eskola berdintxu. Bai, galdera da, noraino aurreratu dugu. Bai, demokrazia hor azaltzen den demokrazia puntu horretaraino iritsi gera? Bueno, segurazki ez, ze nik uste dut iritsi ezina dela puntu hori. Inoiz ez dugu izango demokrazia bete-betea, erabatekoa hori da horizontea bezala. Zenbat eta gehiago hurbildu, geroz eta urrutiago egongo da, bai? Eta zertarako balio du? Pues bueno, aurrera egiteko, ezta? Eta geroz eta eskola demokratikoago bat eukitzeko. Vale. Bueno, 7 arrazoi aurkeztuko dizkizuet orain, pixka bat zergatik implementatu behar dugu, zergatik martxan jarri behar ditugun eta zaindu behar ditugun jadanik indarrean dauzkagun parte hartze egiturak, prozedurak edo ekintzak, ezta? Bueno, lehenengoa argi. Eskola ere demokratikoa delako eta izan behar duelako, bai? Zenbat eta gehiago, hobe, bai? Inklusiboa delako, hori pasaren aurreko saioan, hain modu bitxian antolatu genuen saio horretan, Izaskunek argi esaten zuen, eskola inklusiboa da, eta eskola tapatzen duen aterkia da, beraz, horren babesean gaude, bale? Horregatik ere bai, parte hartzea beharrezkoa da, eskola batean. Bai? Publikoa delako, eskola publikoan lan egiten dugu eta denona da. Denona baldin bada, guazen denon artean eraikitzea eta denon artean erabakitzea
noruntz joan nahi dugu, bale? Tribua, askotan entzun dugu, ezta? Educa la tribu. Pues si educa la tribu, entre la tribu decidimos cómo educamos, bai? Garrantzitsua hau ere bai, estamendu guztiak eta komunitate guztia, ez bakarrik eskola barrukoa, baizik eta eskolatik kanpo dauden beste zenbait eragile ere kontutan hartzea. Toki askotan udaletxearekin ere egoten dira holako egitura sendoak eta estrukturalak direnak, eta sistematikoki gauzak egiten egoten direnak. Bueno, pues, egitura interesgarriak dira arrazoi honengatik. Bai? Etorkizuna gaur bertan hasten delako, bai, komentatu dugu, belaunaldi berriak eskoletan ditugu, bai, goazen erakustea nola egiten den demokrazia, zer dan eta ze suposatzen duen eta nola egiten den, eta nola bizi dugun denok, ezta? Erabakiak hartzen uzten digutenean. Beste seigarren arrazoia aberastu egiten duelako gure eskola, bai? Zenbat eta ekarpen gehiago jaso, zenbat eta ikuspegi ezberdin gehiago jaso, zenbat eta izaera poliedrikoagoa eduki, eskola aberatsagoa izango da. Bai? Eta azkenik, honek guztiak hezkuntzaren kalitatea handitu egingo duelako. Bai? Eta kalitatea handitzeko baita ere, familiekin dugun harremana eta familiek duten parte hartzea indartu eta zaindu egin behar dugu, eta baita ikasleena. Gu gaur bereziki helduen artean edo helduekin egiten duguna sarituko gea, baina ezin dugu ahaztu ikasleekin ere parte hartzea bultzatu behar dela, bermatu behar dela. Bai? Ez bakarrik bere gelako dinamikan, hori ere bai, baizik eta eskolako dinamikan ere. Gaur egun, azken aldean ari dira nahiko gauza egiten, batez ere patioen inguruan, patioaren eraldaketaren inguruan nahiko prozesu parte hartzaileak bultzatzen ari dira eta egiten ari dira, eta honek oso ondo erantzuten ari dira. Askotan uste dugu parte hartu behar duen pertsonak edo estamendu horrek edo bertako kideek ez dutela eskumenik, edo eskumena baino gehiago ez dutela gaitasunik, ez da parte hartzeko. Ez dutelako nahiko informaziorik, adinarik, edo. Eta ez da horrela. Ez da horrela. Alderantziz, parte hartzeko aukera ematen baldin bazaie, ari gera esaten aldutela, gaitasuna dutela, eta beraiek ere ikasten joaten dira, eta aurrera egiten joaten dira. Bai? Bueno, eta ja, bukatzeko bi ideia. Orain komentatu dudanaren hildotik. Eskola demokratiko eta inklusibo batek, bai, bere ikaslek euren prozesuen protagonista izan daitezen nahi du. Bai? Hau da, hezkuntza pertsonalizatu egin behar dugu. Bai? Ez individualizatu, ez da berdina. Bai? Ikasle bakoitzaren eman behar diogu, bere prozesu horren gidaritza eramateko aukera. Vale? Hau garrantzitsua da, benetan eskola demokratikoa izatea nahi baldin badugu. Vale? Eta bestetik, komunitateko kide guztien parte hartzea bermatuko duen giro irekia eskaini behar dugu. Vale? Eta hori, bai, zuei dagokizuela, batez ere antolatzea ez da zuen ardura bakarra, baina zuzendari bezala, zuzendaritza talde bezala, bai bultzatu behar dezutela eta bai bilatu behar dezutela eskola irekia izatea. Eta giro ireki bat egotean edozeinek bere iritzia, bere ekarpena egiteko aukera daukan. Bai? Naiz eta batzutan, askotan edo noizbait oso alde ez egon. Bai? Baina jaso, entzun. Bai? Zuen onerako da ere bai. Vale, beraz, azken ideia bezala. Zer egin behar dugu parte hartzea bultatzeko edo zergatik, bai? Informazioa eman, bai? Informazioa banatu, zabaldu, kalitatezkoa, bai? Zuek erabakiko dezute zer, noiz, nola eta zein formatotan, bai? Baina informazioa eman, bale? Ez geratu zuek informazioarekin.
Eskola bezala diote, ez naiz zuetaz ari, bale? Iritzi ezberdinak entzun, aberastu zuen proiektua, aberastu zuen eskola, bale? Seguro, naiz eta ekarpen oso berritzailea edo oso ezberdina edo inkluso kontrajarria jaso, entzun, eta seguro, patxaraz hartzen badezue, seguro tokitxo bat edo bideratu daitekeela, bale? Eta azkenik, erabakiak hartzen utzi, bale? Ez pentsa, zuzendaritza taldeko kide zaretelako eta azken ardura gorena edo zuena delako, ezin dezutenik erabakiak hartzen utzi. Ez, zuek antolatu, zuek pentsatu zer erabaki dezaketen besteek, edo zuek barne, edo zuek marko bat eraiki, nun, bueno, hori izango da jokatzeko joko zelaia, baina utzi jendeari parte hartzen eta erabakiak hartzen, bale? Eta azkeneko gauza, kantitatetik, bueno, kantitatetik etorriko da gero kalidadea, bai? Zenbat eta ekarpen gehiago jaso, kalitatezko ekarpen gehiago jasoko ditugu eta izango ditugu, bai? Bueno, pues honekin bukatu dugu eta orain jungo gera bigarren jarduera egitera. Zer egin behar dezute bigarren jarduera honetan? Oso errez. Lehenengo horretan egin dezutenaren taula berbera hartu, eta taula horretan bi zutabe zeuden, jarriko dut zuek ondo ikusteko ea hobeto azaltzen dudan. Hemen talde batek idatzi du eta aurreratu egin da pixka bat, begira. Horra, egitura batzuk, ekintza batzuk idatzi dituzue. Bale, oso ondo. Hasiera batean, etzen egiten oso ondo, zertarako izango zen hori. Bueno, pues guazen ikustera orain, hor jarri dituzuen ekintza edo egitura horiek nolako parte hartze maila eskaintzen diguten, bai, eskolan, bale? Orduan, bakoitzari jarri behar diogu zenbaki bat. 1, 2 edo 3. Hemen behian horriaren bekaldean ikusiko dezute. 1 izango da informazioa jaso, 2 entzuna izan, 3 erabakiak hartu. Bai? Beti aipatu zazue zenbaki gorena. Bai? Informazioa jaso egiten badu norbaitek eta gero hildo horretatik ekarpen bat egiten badu, izango da 2. Bai? Eskaieran parte hartze maila horretan beti gorena aipatuko dugu, ez dugu jarriko 1 eta 2. Ulertzen da? Bai, orduan, gelaska bakoitzean zenbaki bakarra eta altuena. Vale? Netarako beste 10 minutu utziko ditugu, vale? Eta gero etorriko gara berriro. Vale? Venga. Emango gogoan.
Itxaron, Itxaron. Kaixo, ikusten duzue orain gure pantalla, zuetako batzuek, ikusi nire pantalla, proiektatzen ari gara pantalla, nire pantalla? Bai, bale. Zuetako batzuek ari zareten galdetzen nun aktibatzen den kamera eta nun aktibatzen den bideoa, bai? Orduan, mugitu pixka bat, ikusten baduzue kursorea mugitu ezkero, hor agertuko zaizkizue bi ikono, bale? Hoiek aktibatu behar dira. Edo batzuetan, joan behar zarete pantailaren goiko aldean hor buskadorean, eta hemen, kamera permitir. Ez baduzue permitir ematen, ez dizute ematen hemengo aukerak. Bale? Bueno, utziko dugu talde hau bakian, eta aurrera, bale? Eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Agur.
Bueno, hemen gaude berriz, utzi ja bigarren jarduera hau alde batean. Guazen ikustea guain, zuen baimenarekin sartuko naiz talde baten dokumentua, pixka bat ikusteko zein zen ariketa honen ideia, ezta? Orduan, hemen ikusten duzute lehenengo taldeko dokumentua, hemen hasieran, lehenbiziko jardueran, beraiek hainbat ekintza eta egitura kokatu dituzte, formazio saioak, eskola kontseiluak, ebaluazio saioak, klaustroak, ikasleen asanbladak, LH-en, ikasle ordezkarien bilerak, behatokia, hainbat eta hainbat. Eta ondoren baloratu dituzte guk, azaldutako eskailera, partaidetza maila neurtzen zuen eskailera horren arabera, ezta? Hemen ikusten dugunez, zenbaki gehienak, 3, 2, nahiko hasiera batean behintzat argazki demokratiko xamarra, ezta? Dena den, eta bihar ikusiko dezute hori gehiago, egitura guztietan ez dago helburu bakar bat, ez da saio guztietan helburu berdina ere ez. Orduan, hau pixka bat irudikatu nahi zuen, pixka bat gehiago zen gure burua kokatzeko partaidetzaren eskailera horretan eta pixka bat kontzeptua ulertzeko. Egin dugu eta jungo gera bain aurrera. Ikusi dugu zergatik dan garrantzitsua prozesu parte hartzaileak implementatzea eta guazen ikustera orain nola egin ditzazke. Porque esatea erresa da, baina gero hori martxan jartzea, beste kontu bat da, gauza guztiekin bezala, hitz egin, denok hitz egiten dugu, erres, eta gero gauzatzeko ordua iristen danean, hortxe datoz komediak. Ideia batekin hasiko gara, kultura parte hartzaileak martxan jartzea ez da erresa, prozesu dinamiko eta konplexua, ez da behin egiten dugun gauza bat, eta jazta. Edo sortu egiten dugu egitura bat, eta jazta, egitura partizipatiboa denez, izaten jarraituko du persekula sekulorum. Ez da horrela, sormen prozesu bat da, eta etengabe sortzen ibili bar gera, eta sormenak ere, badu zeresan handi bat, historia guzti honetan, eta entrenamenduak zer esanik ez, Orduan, sormena aipatu dugu, eta sormenaz hitz egiten dugunean, askotan, esaten dugu, eske ni ez dakat inungo sormenik, ni naiz bat ere sortzailea, ni bai, ni bo. Denok izan gaitezke sortzaile, denok. Garai batean, duela mende desente, ulertzen zen modu batez, sormena, eta badirudi bakarrik musikariak edo marrazkilariak edo eskultoreak, artistak zaukatela sormena, gero idei hori pixka bat garatu zen eta evoluzio bat egon zen eta pasazan esatera ezke sormena genetikoa da, edo jaiotzen zera sormen izaten, edo sortzaile izaten, edo ez. Trebetasuna daukazu, edo ez. Eta ez da hori ere ez, demostratu da, hainbat ikerketekin, denok izan gaitezkela sortzaile, eta zer da sormena? Sormena azken finean da metodo bat. Metodo hori ikasten dugunean, eta metodo hori behin eta berriz egiten dugunean, eta jarraitzen dugunean, ikasten dugunean, geroz eta sortzaileagoak bihurtzen gara. Sormena ere bada jarrera bat. Da, egoeren aurrean
egoteko modu bat, bai? Nik beti egin ditazke gauzak beti bezala, edo saiatu naiteke gauzak egiten beti, beste modu batez, aber egiten dudan, aber lortzen dudan hau, aber, hori ere bada sortzaile izateko modu bat, bale? Eta oso lotuta dago baita ere sormena ezagutzarekin, bale? Ni metodoa oso ondo ulertu dezaket eta jakin dezaket, oso jarrera ona eduki dezaket, baina sartzen baldin banaiz, ez dakit, biologia molekularreko gai batekin horre ekarpenak egitera, sentitzen dut, baina oso sortzailea ez naiz izango. Vale? Agian ekarpen batzuk egin ditzazket, baina beste ikuspegi batetik, baina ez gai horren ildotik. Vale? Orduan, ezagutzak ere badauka zer esan. Vale? Orduan, zenbat eta ezagutza gehiago gai baten inguruan sortzaileago izango naiz. Vale? Orduan badakigu, sortzaile izan nahi badugu, gai gara aukera daukagu izateko. Vale? Zergatik dira garrantzitsuak prozesu sortzaile hauek? Bai? Gogoratu, fijatu zaitezte, ez dugu hitz egiten prozesu parte hartzaileetaz, baizik eta sortzaileetaz. Ja nolabaiteko salto bat egin dugu, oso lotuta doaz, eta ja prozesu sortzaileetaz hitz egingo dugu. Eta hauek klabe dira, bai? Edozein erronkaren aurrean, edozein egoeraren aurrean konponbide bat bilatu behar badugu, hau klabea da, bai? Einsteinek esaten zuen bezala, emaitza ezberdinak nahi baldin baditugu jaso, bai? Ezin dugu egin beti egiten genuen gauza berbera, bai? Hor zerbait aldatu beharko dugu. Eta zerbait horretan, saiatuko gara gaur pixka bat laguntzen. Azago beste autore bat, Eduard de Bono, ez dakit ezagutzen dezuten, Pensamiento lateralen, aitzindaria. Honek esaten zuen, askotan gertatzen dela eztabaida batean, bi pertsona edo bi aldek, bere eztabaida horretan bere argumentua botatzen ari direla, eta biek daukate arrazoia. Baina, ze gertatzen da? Bakoitzak bereari bakarri begiratzen diola, eta bestearen gainetik gelditu nahi duela. Prozesu sortzaile batekin hori murriztu nahi da, eta hori transformatu nahi da, ez izateko bi ideia kontrajarriak, baizik eta osagarriak izan daitezen. Orduan, eztabaida bertan bera geratuko litzateke. Eta pixka bat hori da, orain ekartzen dudan hitzaldiaren ideia. Eztabaida gutxiago, eta ekoizpen gehiago, eta berriak, eta aberatsagoak lortzea. Orduan, zer eskaintzen digute prozesu hauek? Alde batetik egitura bat. Ezin dugu prozesu sortzaile bat egin, hola, venga, esertzen geha, gaur, venga, zer egingo dugu? Ez da aterako, ia ezerrez, nahiko kaotikoa izango da. Ia seguro. Ez gaude oso entrenatuta, eta konexio handiarekin, bakarri begiradarekin, elkar ulertzen garela, eta begira. Oraingoan, begiradarena ezin dugu bermatu. Ze gauza gehiago eskaintzen digu? Denen ekarpenak jasotzeko bideak, moduak. Oso ohituta gaude, bileretan, hitz egitea. Inongo egiturarik eman gabe, eta nortzuk hitz egiten dute? Normalean, beti berdinek. Ausartenak, rebeldeenak, ezagutza gehien dutenak, eta momentu batean ondo egon daiteke pertsona horiek hitz egitea, lekua ere eduki behar dute, baina gertatzen zaigu beste gainontzeko guztiekin, ez ditugula entzuten. Orduan, aukera hori ematen digu, holako prozesu batek. Ikuspegia zabaltzeko aukera, denen ekarpena jasetzen ditugu heinean, ikuspegia zabaldu egiten da. Eta pentsamendua aktibatzeko prozedurak.
beste modu batez pentsatzeko aukera ematen digu, eta gehiago, sakonago pentsatzeko aukera ematen digu. Vale? Azkenik, beste ideia botatzen baldin badugu, erabakietan asmatzeko aukera gehiago izango dugu. Izango dugu non aukeratu. Vale? Zure dira, eskaintzen dizkigun gauzetako batzuk. Nabarmendu nahi izan ditugunek. Vale? Bueno, egituran aldetik. Zer daukagu? Garrantzitsua. 3 fase, bai? Alde batetik diseinua. Ezin dugu, lehen esan dugu, ezin dira joan prozesu sortzaile batetara horrela. Etxetik atera naizen bezala. Helburu batzuk jarri behar ditut, argi eduki behar ditut, ze teknika erabiliko dudan, nortzuk izango dira parte hartzaileak, nola antolatuko ditut, bai? Taldekatzeak egingo ditut, horiek bakarrik antolatuko dira, nahi duten bezala, nik antolatuko ditut nire interesen arabera, helburuaren interesaren arabera, bueno, hori pentsatu egin behar da aldez aurretik, bai? Zenbat denbora eskiniko diot atal bakoitzari edo jarduera bakoitzari, eta zen materiala erabiliko dut. Bai? Hori, lasaitasunean egiteko kontu bada, gero iritsiko da hori gauzatzeko ordua. Vale? Momentu horretan oso garrantzitsua izango da helburua zein den argi adieraztea. Bilera horretan edo prozesu horretan parte hartzen ari diren kide guztiek begirada norabide berean eduki dezaten. Vale? Arau, argi eta zehatza jarri beharko dira. Bakoitzak idei bakarra bota badezake, idei bakarra botako du. Ez dakit, ezin baditu 5 minututan txanda errepikatu, ezingo du errepikatu. Eta horrekin zorrotz jokatu behar dugu, ze norbaitek arau horiek puskatzen baldin baditu, ez baditu jarraitzen prozesu guztia bertan bera geratzeko arriskua daukagu. Gero ikusiko dugu bideotxo bat, eta komentatuko didazue zer ikusten dezuten prozesu horretan. Oso garrantzitsua da epaiketarik ez egitea. Bilatzen baldin badeguna da, jendeak bere iritziak botatzea, bere ekarpenak, bere beharrak, inkluso bideiak botatzea, taldearen onerako ezin ditugu moztu, ezin ditugu kapatu. Gu ez gara inor, esateko onak edo txarrak diren, egokiak edo desegokiak diren. Lasai. Iritsiko da momentua, hurrengo puntuarekin batera, divergentzia, konvergentzia hitz egiten egunean, aurrerago zehaztuko dizuet pixka bat gehiago, egongo dira momentuak ideiak ebaluatzeko eta erabakitzeko zeintzuk diran egokienak eta zeintzuk erabiliko ditugu momentu batean eta zeintzuk gorde beharko dira beste baterako edo zuzenean ez dira erabiliko. Beste puntu bat hemen jarri ez dudana, baina oso garrantzitsua da prozesua egiten ari garen bitartean, aurrera eramaten ari garen bitartean, eta da nolabait gidaritza edo. Zeinek gidatzen du prozesu hori guztia. Pertsona horrek oso argi eduki behar ditu zeintzuk diren helburuak eta zein den prozedura, eta horretara egon behar du. Ezin du egon kontrolatzera zer esaten duen batek edo zer besteak edo ze ideia dagoen edo ez dagoen. Gidatzen baldin badago bere lana gidatzea da. Eta hori da guk askotan daukagun arazoetako bat. Zuei gertatuko zaizue, zuzendari bezala, lider bezala, askotan zuek antolatutako bilera edo ekitaldiak edo zuek bideratu behar dituzuela, eta zuek jaso behar duzuela, eta zuek eman behar dezutela hitza, eta zuek kontrolatu behar dezutela denbora, eta zuek dena ezin da ondo egin. Orduan, gauza horiek ere banatzea garrantzitsua da. Eta azkenik, hau guztia egin da gero, kontu handia eduki beharko dugu, eta komunikatu egin beharko ditugu emaitzak. Ebakar batean jaso, eta iritzien jasoketa argi utzi eta parte hartzaileei bidali, edo gauzatu zerbaitetan. Oso arriskutsua da, holako prozesu bat egiten denean, jendearen iritzia jasotzea, erabakiak hartzea oso ondo, baina gero ez implementatzea. Orain oso modan daude
oso modan edo behintzat udaletxe askotan ari dira egiten olako prozesu parte hartzaileak aurrekontuekin, eta herriak berak erabakitzen du zertan gastatuko duen diru kantitate bat. Oso ondo dago, oso prozesu parte hartzailea eta oso polita eta herriari boterea ematen dio, baina behin erabakita denean, ezin dute pasa 5 urte proiektua gauzatzen den arte. Horrek, nolabaiteko, sortu den ilusio hori difuminatzen joaten da, kentzen joaten da. Bueno, eta orain, bideotxo bat ikusiko dugu, bale? Inglesez dago, baina azpitituluak badauzka, bale? Zuek ikusi, eta esango dirazue, esango zuek pentsatu, ea, hemen aipatutako zenbat gauza kontutan hartzen ditun, edo nola, edo zer demontre gertatzen da bideoan. Bale? Hortxe da. Bueno, ikusi dezute nolako prozesua. Si alguna vez has querido aprender algo, lo que sea, yo no vería bien. Markatu. Ja, entzute zait? Bai, aurrera. Bueno, ikusi dezute nolako prozeso parte hartzailea antolatu duten bulego horretan, ezta? Hor, gidoilariak ibili dira itzel, eta hemen aipatutako guztia jaso dute, baina kontrako aldean. Kontrako norabidean. Vale. Bueno, hori egituraren aldetik, bilerak egituratuak egiteko prozesuari egitura bat ematen diogu, bai? Baina ekarpena jasotzeko aukera ere ematen digu, eta historia honetan
egin daiteke modu ezberdinetan, baina printzipio bezala horrela, hobe talde txikietan antolatzea, erresago, ekarpen gehiago jasoko dituzue talde handian baino. Bai? Talde handian egin behar badezu horrelako zerbait, saiatu iritziak ekarpena jasotzeko orduan talde txikietara eramatea. Bai? Parte hartze gehiago egongo da normalen. Vale? Eta idatziz edo ahoz egin daiteke, bi modutan, baina ahoz egiten dugunean galtzeko arriskua daukagu eta oso garrantzitsua da ekarpen guztiak jasotzea. Vale? Bueno, bestetik, pentsamendua aktibatzen digute prozesu hauek. Bai? Ze pentsamendu? Pues, alde batetik, pentsamendu laterala. Hor, de Bonok komentatzen zuena. Pentsamendu laterala da, nolabait, ohiko pentsamendutik ateratzen den pentsamendua, bai? Normalean, arazo bat daukagunean, zuzenean konponbidera goaz. Eta pentsatzen dugu konponbide bat, venga, plak, hau, jazta. Ez da hori, bai? Berak, ez dakit irakurri duzuen, 6 sombreros para pensar, metodoa. Berak, modu ezberdinetatik, ikuspegi ezberdinetatik irudikatzen zuen arazo bat. Eta esaten du, ezin dela aldi berean, idei bat proposatu eta aukeratu eta muga jarri edo ikusi ze arrisku ekartzen dizkigun edo ze aukera. Hori guztia pausatu egin behar da, bai? Eta antolatu, bale? Pentsamendu divergentea, honek aukerak bilatzen ditu, bai? Zabaltzea, ikuspegia zabaltzea eskatzen dugu, orduan. Pentsamendu divergenteaz ari garenean, zabaltzeaz ari gera, bale? Kantitateaz ari gera. Eta aldiz, pentsamendu konvergentea, bai? Kasu honetan, ari gera ja aukeraketaz, bai? Ja, zabaldu egin dugu, orain berriro filtroa estutu egingo dugu, bale? Eta, lehen komentatu bezala, kantitatetik kalitatera joango gara, bai? Zenbat eta idei gehiago, kalitate hobeagoak izateko aukera daukagu. Erabakiak hartzeko momentuan, bai, modu ohikoenak izaten ditugu, bai bozketak eta bai eztabaidak, bale? Baina bi kasuetan, pues bueno, ez dira izaten oso, alde batetik bozketak frustrante xamarrak izan daitezke, ze bakar batek irabazten du, eta beste guztiek galdu egiten dute, eta eztabaida dagoenean, ez bada eztabaida hori oso ondo antolatzen, oso ondo planteatzen, oso eraginkortasun gutxi ekar dezake. Bale? Orduan, badaude beste modu batzuk, erabakiak hartzeko bi hauek ez direnak. Eta hauek erabiltzen baditugu, erabili daitezkela eta erabiliko ditugula, zaindu. Eta ondo pentsatu zer eta nola egingo dugu. Bueno, Einsteinek zioen behin, esan zuen behin, que si tuvieran para una hora para resolver un problema, le gustaría pasar 55 minutos pensando sobre el problema y 5 en las soluciones. Honekin zer egin nahi dugu, edo zer ekartzen dugu honera? Arazoaz hitz egiteko aukera edo beharra. Oso denbora gutxi eskaintzen diegu arazoak ikuspegi ezberdinetatik ikusteko. Eta orain ikusiko dugu nola egin. Nola gauzatzen den prozesu sortzaile bat. Arazoa berridaztea da lehenengo pausoa. Einsteinek zioen bezala, hor hasten dira konponbideak bilatzen. Behin arazoari buelta bat ematen diozunean. Hor, garrantzitsua da, erronka bihurtzea, ikuspegia zabaltzea eta arazoa zehaztea. Bigarren fase batean, ideia botako ditugu. Hau, pentsamendu divergentearekin lotzen da. Ideia asko eta onak. Normalean hasieran ohiko ideiak aterako dira. Ideia berritzaileak bilatzen baldin baditugu, estutu egin beharko dugu ondo gure garuna eta aukera gehiago eman berriak atera daitezen. Hori presente eduki. Eta hirugarren fase bat etorriko da non ideiak lehenesteko aukera edo ordua iritsiko den. Ideiak ebaluatzeko ordua.
irizpide batzuk jarri beharko ditugu, zeren baitan dira egokiak edo desegokiak erabaki ideia horiek, bale? Eta hemen sartuko genuke adostasuna bilatzeko teknikak edo estrategiak, bale? Edo prozedura, bale? Ideiak lehenesteko orduan. Bale, arazoak berridazteko, orain, jarduera bat egingo dugu, baina aldez aurretik esplikatuko dizuet nola egingo dugu hori, bale? Demagun, bueno, gela batean zaudetela, gela honetan. Bakatu. Gela honetan zaudete. Gelatik atera behar duzu. Ate batek bakarrik eramaten zaitu kanpora, eta zuk bakarra ireki dezakezu. Zer egingo zenuke? Bai? Hori da daukagun egoera. Batzuk seguru hasiko dirala ja konponbideak bilatzen. Pues egingo nuke hau, egingo nuke bestea, egingo nuke... Lasai. Bai? Guazen egoerari buelta bat ematera, bai? Ze normalean arazo bat daukagunean arazoak egoera negatiboekin, zailekin eta buruhausteekin alderatzen dugu. Normalean arazo hitza badauka konnotazio peioratibo bat. Eta horri buelta eman behar diogu, eta buelta ematen zaio erronka bihurtuz. Bale? Orduan, ara egoera berbera, hemen beste modu batez planteatuta. Nola jakin dezakegu zer dagoen atearen beste aldean? Eta ja, gure buruak beste modu batez ikusten du. Bale? Bueno, pues hori da, egingo duguna teknika honekin. Arazo bat daukagu, kasu honetan, eskola kontseiluko bileretan familia eta irakasleen artean tentsio handia egoten da. Gure eskolan hori gertatu da. Bale? Bueno, lehenengo gauza, erronka bihurtuko dugu. Erronka lortzeko oso egitura sinplea. Nola lortu dezakegu eskola kontseiluko bileretan familia eta irakasleen arteko tentsioa desagertzea? Bai? Eta hemen, bota ditzazkegu, erantzun ezberdinak. 1, 2, 3, 4 edo gehiago. Bale? Guk hartuko dugu lehenengoa. Bai? 1, bakarra. Eta, izango da, galdetuko diegu zer gertatzen zaien. Hori da guri burura etorri zaigun lehenengo ideia. Bale. Zergatik? Eta galdera hau errepikatuko dugu behin baino gehiagotan. Zergatik egingo dugu, zergatik galdetuko diegu, zer gertatzen zaien. Bere kezkak zeintzu diren jakin nahi dugulako. Eta zergatik jakin nahi ditugu kezka horien. Kezka horien azpian dauden beharrak asetzeko alegina egiteko prest gaudelako. Zergatik, berriro, galdera berdina. Eta iritsiko gara, gure komunitateko kide guztiak ondo sentitzea oinarrizkoa delako guretzat. Hori da, prozesu honetan atera dan kontu bat. Orduan, hasierako ideia horri, erronkatik atera dugun ideia horri, behin eta berriz zergatik galdetu diogu. Eta honek eramaten gaitu pentsamendu estrategiko batera. Eta ikuspegia zabaldu egiten dugu. Hau, ideia ezberdinekin egiten baldin badegu, edukiko genituzke hor muturrean, goiko mutur horretan, ideia ezberdinak. Zabalak. Baina estrategikoak izango direnak. Eta teknika honek jarraitu egiten du. Eta orain, beranzko bidea egingo genuke. Abia puntua izango litzake erantzun berbera, baina galdera beste bada. Galdera da, zer mugatzen gaitu? Kasu honetan, erabaki da, denborarik ez dugu, oso lanpetuta gaude. Berriz, eta zer mugatzen gaitu? Urteko plana idatzi behar dugu datorren asterako. Eta kasu honetan, agian, hor geldituko gineke, baina galdera hori errepikatzen jarraitu dezakegu. Guk ikusten dugun arte, edo erantzunak gehiago ematen ez duen arte. Orduan, pixka bat ikusteko, ideia hartzen dugu zer gertatzen zaien
Galdetuko diegu, eta zergatik galdetzen dugu 3, 4, 5 aldiz. Gehiago ere ez, bestela erotu egingo gara. Honek ikuspegia zabaltzen du, eta beraka egiten duguna, egiten dugun galdera, zer mugatzen gaitu, ikuspegia zehaztu. Orduan, orain, bilera gelara joango gara berriro, eta 3. jarduera jartzen duen esteka horri emango diogu. Esteka horretan, itxaron topatzen dudan, zuei erakusteko, orain beste gela batean sartuko naiz. Egoera bat izango duzue, Kasu honetan, jaiotze tasaren inguruko egoera bat. Bueno, zuek egoera hori irakurri, eta behian baduzue taula bat, hutsik dagoena. Hor, berdez dagoen gelaska horretan, idatzi lehenbiziko gauza bat, ideia bat, bai? Nahi dezutena, bururatzen zaizuena, lehenengo gauza etortzen zaizuena burura. Eta gero hortik, jongo zarete goraka, zergatik? Zergatik hau? Eta zergatik? Eta zergatik? Bale? Eta gero beraka, eta zer mugatzen gaitu? Bale? Eta hori, 4 ideiekin adibidez egintzazute, ez dezute kuadro osoa bete behar, aukera batzuk ematen dizkizuet, besterik ez. Eta muturretan, goiko aldean edo beko aldean dauzkazuen ideia horiekin, hartu eta nahastu behar duzue, eta hortikan aterako da zuen erronka. Eta hemen behian idatziko duzue. Nola lortu dezakegu, eta hor, zuek ikusi dituzuen ikuspegi guzti horietatik, eta limitazio guzti horietatik, horiek guztiak batuz, erronka bat lortuko duzu. Idatzi erronka hor berdez daukazuen tarte horretan, nola lortu dezakegu eta jarraitu idazten. Eta gero, joan barko zarete Jamboard batera. Ez dakit nun dagoen. Talde honek ez dauka esteka jarrita, oraintxe jarriko diot momentu batean, begiratuko beste talde batean, baina printzipioz talde guztiek eduki bartzen duten esteka hori. Eta Jamboard horretan, zuek gehitu egingo dezute erronka, dagokion tokian. A ber. Aztu zaizkit. Begira, zuek ariketa egiten dezuten bitartean, ni jungo naiz estekak lortzen, bale? Ze, erakutsiko dizuen nun dagoen. Erakutsiko izan Jamboarda nola dan. Olako egitura, olako Jamboard bat aurkituko dezut, eta orduan, lehenengo taldeari dagokion erronka, hemen idatziko du, lehenengo taldea jartzen duen post-it horren azpian, hartu beste post-it bat, idatzi zuen erronka, eta pegatzen dezute horren azpian. Tamaina handitu dezakezue, behin baino gehiagotan erabili dugu. Nik uste argi dagoela. 15 minutu dauzkazue ariketa hori egiteko. Bakarrik sartu bertzarete taldeko bat. Idazkaria izango dana, bakarrik sartuko da Jamboarden. Bestela badakizute kolapsatu egiten dela. Ezin direla jende asko sartu. Sartzen direnari ere eskatzen diola baina. Zaldibera dago? Bueno, hasi eta jungo gera konpontzen. Venga, orain arte.
mugatuta.
Bueno, kaixo laguna berriro, hemen gaude, eta ikusten dudanez, oraindikan buru belarriari zarete hor lanean, galdera horiek erantzun nahian, ideiak, arazoari bueltak ematen, eta daukagu arazo bat, hori bada arazo bat orain, planteatuko dugu erronka bezala. Nola egin dezakegu daukagun denbora gutxian, hasi dugun ariketa honekin jarraitu, eta hemen gure zain daukagun gonbidatuari hitza emateko eta atxeden tartetxo bat hartzeko nahi baduzue. Vale? Ez dakit nola egingo dugun. Nik momentuz proposamena da egiten ari garena bertan bera utzi, utzi ariketa hori. Bai? Eta guazen pixka bat barkatu, hobeto pentsatu dut. Utziko ditugu 5 minutu gehiago, baina junt zaitezte erronka idazten. Berdin dio nola dagoen aurreko prozesu hori. Hori azken finean aitzaki bada arazoaren inguruan hitz egiten egoteko. Edo egoera horri pixka bat ikuspegi poliedriko horiei etekina ateratzeko. Baina denbora mugatua daukagunez, juntzaitezteia zuzenean erronka idaztera. Idatzi erronka eta eraman zazue janbo harrera. Eta hor utzi. Ze laurden gutxitan, Inigo Salaberria, Eizeko lehendakaria edukiko dugu gurekin, eta bere azalpena emango dugu, bere kontatuko dugu Eizerek zelan egiten duen. Orduan, 10 minutu, gutxiago, barkatu, 5 minutu eta utziko dugu. Venga.
Bueno, hemen gaude berriz, ja, denbora eman dizue, azkeneko erronka horiek idazteko, eta bueno, ikusiko ditugu pixka bat, nola dauden. Ez dakit ikusten dezuten pantalla, bai ikusten ari zarete, orduan, pues hemen badaude batzuk, nola egituratu eskolako aniztasuna ditugun baliabideekin, pues bueno, erronka majoa daukagu, bigarren taldeak osatutakoa, laugarrena proposatzen duena, nola lortu dezakegu familia hauek eskolako egunerokotasunean parte hartzea, bai? Nola berpiztu dezakegun ikasleen interesa? Bueno, baditugu, aldatu egin du talde honek. Orain zuzenean, pixkata handiago jarriko dugu, nik ez, horrela ikusten dugu. Nola lortu dezakegu ikasleen interesen arabera egokitu edukiak eta ikasleen parte hartze kultura bultzatzea. Pues bueno, ikusten dezute hasieran planteatutako egoera horiek, batzuk nahiko katramilatsuak edo ematen zutenak edo buruko min handiak emateko aukera zutenak, hemen beste ikutu positibo bat eman diegu eta ja beste modu batez ikusi daitezke, bai? Hasiera batean desesperantza edo izan zitekeena nagusi, orain ilusio bihurtu daitezkeenak. Vale? Bueno, asmoa zen honekin gero beste jarduera batzuk egitea, baina denborari gabe gelditu gera, luzatu egin naiz pila bat, eta hemen hurrengo hizlaria prest daukagu ja gurekin egoteko, eta orduan, hau horrela utziko dugu, eta agian etxerako laneetan, pues bueno, honen inguruan jarraituko dugu pixka bat aurrera, vale? Orduan orain, utziko zaituzten nik, eta Virginia eta Inigorekin utziko zaituzte, vale? Venga, eskerrik asko, eta aurren arte. Etorri Inigo. Bueno, hemen gaude ja azkeneko momentuak eta azkeneko minutuak dauzkeu, oso 45 minutu falta zaizkigu, eta Aitorrek esan duen moduan, gaur gonbidatu berezi bat daukeu, Inigo Salaberria Aliaga, Eizeko zuzendaria dana. Izatez, musikako maisua da, lehen hezkuntzako maisua da, eta nik esango dizuet gauza bat, nik gizon honekin dagoen guztitan bukatzen deu kantatzen. Beti, osake, loro, bukauko zuedeno kantatzen. 4 urtez Lezoko Herri Eskolako zuzendari izandakoa, beraz badaki zerren bertan egotia zuen larruan oso ondo jarriko da, ze badaki zer dan hori, eta niretzako plazer bada, duela urte batzuetatik ona, bidelagun daukit, beti daukegu topaguneak eta beti da gauza politak eta onak itxeko, eta berarekin utziko zaituztet, bale? Hoxe, zurea da hitza, jarriko dugu. Betxixiko nahiz? Bai, zurea. Ados. Bueno, arratsaldeon guztioi, nun daukagu Jauko dugu. gure emetxe. Utxe, bale. Oso. Oso ondo, lehenik eta behin, berritzen nagusiko kidei eskertza, bai, horratzean zaudeten Arrate, Xanti, Aitor eta Bikiri baitaren, nola ez, gaur hemen egoteko aukera eskaintzagatik. Eta eskertza ere zuei, ze, pues azkenean erronka oso politiari egiten ari diozue aurre, lehendabizi formakuntza hauekin, eta ja hortikan aurrera ere hartuko duzuen ardurarekin, ezta?
Eta, bueno, besterik gabe, bizipenetatik hasita, lehendabiziko hitzartze hau, bizipenetatik hasita, zuzendaritza jarduera, bizipen oso potente bat da bizi izan dugun guztiontzako. Benetako dimensio hartzen dezulako egiten ari zaren lanaren garrantziaz, egiten ari zaren lanaren eraginaz taldean, eta lehendabiziko refleksioa da humiltasun dutxa izugarri bat ere badala. Ze ohartzen zara taldean egiten ez baldin baduzu, ez dala emankor, ez dala jasangarri, bai? Orduan, hortara dator gaur, aurkeztuko dizuegun EIZE Euskal Eskola Publikoaren Zuzendaritza Elkarteen Federazioaren aurkezpentxo hau, ezta? EIZE zer da? Modu oso eskematikoan kokatu dizuet, inguratu gaitezen errex eta ulertu dezagun zertaz hitz egiten ari geran, EIZetaz hitz egiten ari garen. EIZE, Euskal Eskola Publikoko haur eta lehen hezkuntzako eta DBH eta batxilergoko ikastetxetako zuzendaritzen elkarte bada. Ikastetxetako elkarte bada. Eskola publikoaren ikastetxetako elkartea da. EIZeren aurretik, sarean eta bie izan ditugu, urte luzeetan, sareanek aurten, de hecho, 25 urte betetzen ditu, bere sorreratik, eta biek ere, beste 22 urte ditu, urtero eta lan talde ezberdinekin, green berdin batekin, eta da, Euskal Eskola Publikoaren irudia eta izaera, sakontzea, ehuntzea, aretzea, eta integrazio horretatikan, badatorra EIZE, bai? Alegia, sarean eta bie iturrietatikan edan egiten duena. Zer da ere? Euskal Eskola Publikoaren ahalduntzean laguntzen duen elkarte bat. Elkarrekin gehiago gara, behin baino gehiagotan aipatu izan dugu ideia hau, eta gainera sinistu egiten dugu hortan, eta elkarrekin gehiago izatearen erakusgarri, gu euskalduna garenez, komunitatean egiten dugu, ez? Naiz eta urtengo errealitatea komunitatea biltzeko aukera askorik eskaintzen ez digun, baina hala ere, virtualean izan da ere, komunitate izaera hori edo horri garrantzia berezia ematen diogu. Eta zer da baita ere EIZE? EIZE da ikastetxeen beharrak bildu eta bateratzearen gune bat. Ondoren administrazioarekin tratatu beharreko gaiek bideratzeko, bestelako eragileekin, izan sindikatuak, izan alderdi politikoak, izan hezkuntzaren inguruan dauden hainbat eta hainbat eragile, nun bakarka zuzendaritza talde batek atea jotzen duenean, ikastetxe horren, ikaskomunitate horren errealitatea ordezkatzen duen, baino beste komunitatean dituen beste kideekin batera atea jotzen duenean, bestelako, ez dakit nola esan, bestelako oihartzun bat ere biltzen duen, ez? Edo topatzen duen interlokutore ezberdin horien begietara. Zertarako lan egiten dugu? Hementxe lan egiten ari garen helburu berdinarekin, horrexegatik gaudegu hemen eta horrexegatik bat egiten dugu ekimen honekin, eta da zuzendaritza eredu aurrerakoiaren mesedetan lan egitea. Zuzendaritza eredu asko ziur nago landu izan dituzutela, bai autoritarioak, jerarkikoak, horizontalak, gu urte luze hauetako esperientziaren iturritikan edan da, argi daukaguna da, eredu aurrerakoiak eragin positiboa eskaintzen diotela gure helburu nagusienan, eta da ikaslearen hobekuntzari. Gure jarduna horretarako bideratuta dago.
eta hartuko ditugun erabaki guztiak eta egingo ditugun ekintza guztiak horretara bideratuta egon badute. Eta horretarako ezinbestean elkarrekin egotearena elkarlanerako aukera paregabea eskaintzen digu. Berdinen arteko ezagutzatik, berdinen arteko ikasketatik eta berdinen arteko proiektuak aurrera ateratzetik, ezta? Orduan hori da pixkat zuzendaritza eredu aurrerakoiaren ikuspuntu hori. Eta hori nola egiten dugu? Kideen ezagutza partekatzearekin. Berdinen arteko elkartze horietatik berrikuntza metodologikoan izan, edo digitalizazioan izan, edo espazioen berrikuntzan izan, edo antolakuntzan, eta abarretan aritzeko aukera eskaintzen digu, eta baita hezkuntza politiketan eragiteko gure barnea hausnarketa ere, ezta? Eskola publikoak merezi du gure ezagutzatik ere edatea hartu behar diren erabaki ezberdin horietan ere eragiteko gure mesedetan izan daitezen, ezta? Gure beharretatik atera eta ondoren hartuko diren erabakiak ere gure mesedetan har daitezen edo jar daitezen. Honek eramaten gaitu egungo egoerara, bai? Lehendabizikoan kokatze lan egiten genuen eta orain eize zertan dabil. Eize momentu honetan Euskal Eskola Publikoaren ahalduntze prozesuan dabil. Ikastetxeetan egiten den lan onari islada eskainiz, hedabideetan gure ikastetxeetan egiten diren gauza on guzti horiek behar bezalako lekua izan dezaten. Bikik behin hitz egin zigun honen inguruan eta brandingaren kontzeptuaz, ezta? Eta bai, hala da, Euskal Eskola Publikoak merezi du leku bat izatea esparru ezberdinetan, hedabideetan, kolektibitate ezberdinetan, eta horretarako iritzi batzuk ere ahalduntze prozesu horretan partekatu egin behar ditu, ezta? Ahotsak bateratu eta idei jakin batzuk eskaintzeko. Aholkularitza lana ere egiten du. Halako batean, nire zuzendaritzako bakardade hortan zalantza bat sortu egin zait halako edo bestelako gaiaren inguruan eta nora jotzen dut. Baditugu rekurso ezberdinak. Dauzkagu hementxe berritzegunetako rekursoak, baditugu ikuskaritzak, baina baditugu baita ere gu bezalako elkartea, nun planteatu zalantza hori eta zalantza horietatikan gu geu ere egoeren irtenbideak eta egoerak zein nondik nora mugitzen ari diran, jakiteko erderaz esaten de primera manoko informazioa biltzen dugu eta halako edo bestelako sareko kideekin ere harremanetan jartzeko aukera dakar, ez? Begira, zuen arazo berdina halakoek izan zuten eta halako erabakik hartu zituzten jartzek ez beraiekin harremanetan eta topatuko dugu denon arteko irtenbide bat, ez? Eta honek eramaten gaitu azkeneko kontzeptura eta da bide laguna izatearena, ez da? Bide lagun izatea zuzendaritza prozesuan eta jardunean oso garrantzitsua da. Eta anitzak izatea ere ona. Ze bide lagun askorekin bidea askoz erresago egiten da. Lehen aipatu izan dute zuzendaritza taldearen garrantziarena. Hemen bere biziko garrantzi hartzen du bide lagun kontzeptua. Orduan, hortxe agertzen direnak. Zertan gabiltza ere bai? Hitzarmen ezberdinetan gabiltza, modu kolektiboan, bai Euskal Herriko Unibertsitatea eta ikerkuntza hezkuntzarekin zerikusia duten eta hezkuntza publikoarekin zerikusia duten gaietan elkarlanean gabiltza, zerbitzu enpresa ezberdinekin ere bai, ikastetxeentzako ohikoak diren edo lehen gaiak edo materialak edo material kurrikularrak edo horrelakoak modu bateratuan
kontratatzea edo bakarka kontratatzeak ezberdintasunak eskaintzen ditu, ezta? Eta nolako abantailak eta onurak ere eskaintzen ditu baldin eta horrelako hitzarmenak bideratzen baldin baditugu. Eta hortan ere, haize, badu bere lana. Ez da gure helburuetako bat, baina bai hor bide bat egina badaukagula eta hortik aurrera botatzen deula. Eta nire ustez gauzarik garrantzitsuena, eta da harremanak sustatzearena. Harremanak sustatzea eragile jakin batekin, eskola publikoan eigerekin dana, familien federazioak eta gu, baina badaramazkigu urte batzuk Euskal Eskola Publikoaren defentsa horretan eta ahalduntze prozesu horretan elkarlanean, eta harreman sustatze horrek etekin onak eskaintzen ari dizkiola iruditzen zaigu, eta sakontzeko bidea ere badaukagula, guztio daukagun helburu horren mesedetan, bai? Hezkuntza saileko arlo ezberdinekin, nola ez, Nafarroako elkarteekin ere bai, Euskal Herri kontzeptu zabal horren baitan iruditzen zaigu, Euskal Herrirako kurrikulumetikan eratorritako bide horretatik, badaukagula nun ikasi eta zer ikasi Nafarroako gure anai arrebadian elkarteetatik, eta gero estatu mailako federazioarekin ere harremanak baditugu, eskola publikoaren, gizartearen zerbitzura dagoen eskola publikoaren irudi horretan ere bai, hantxe lekutu egiten delako gure izaera, estatu mailakoa eta orain azken aldi honetan Europa mailako elkarteekin ere bai harremana bideratzen ari gara. Azken ideia horretatik tiraka, ezta? Taldean gehiago garelako. Bai zuzendaritza taldean, baina baita zuzendaritza taldeen elkarteak ere bide hori egin behar duelako, taldean ere gehiago garelako. Honek, urrengo eremura eramaten gaitu, eta da zuen kasuan, ezta? Zuei zer eskaintzen dit ez? Izek, lehenik eta behin eskaintzen dituena da lana, talde lana. Sentitzen dut, guk ez daukagu formula magikorik, ez daukagu lana arinduko dizuen halako errezetarik, ez, horretarako gu ez gaude. Gu talde lana eskaintzen dugu, talde eragileen jarraipen bilerak, jende konprometitu oso balidoa daukagu gure elkartean, eta orain niri tokatzen zait hemen aurrean egotea, baina benetan esate dizuet, eta gaina bihotzez alaxe sentitze duelako, kriston lantaldea dakago. Kriston lantaldea dakago, borondatez lanean ari dana, guztiak ere zuzendariak dianak beraien ikastetxetan, baino komunitate izaera hori oso ondo barneratuta dutenak eta eskaini egiten dutenak bere ezagutza izeko lantalde honen mesedetan eta zabaldua izan dadin gure ikastetxeetako, eskola publikoko ikastetxeetako hobekuntzan, bai? Nola antolatzen da hori? Momentu honetan eize batzorde orokor bat badago, ondoren haur hezkuntza, lehen hezkuntza eta DBH batxilergoko lantaldeak ere badaude, eta gero horiek hilabetero behin bitan alkartu egiten geha, gai ezberdinak sortzen direnean alkartu egiten geha, alkartu behin eta berriz erabiltzen dugun hitza da, ezta? Zeren elkarrekin egotetikan hobeago bihurtzen gara. Hori da behintzat gu daukagun pertzepzioa eta horretan sinistu egiten dugu. Elkarrekin, lehen aipatu da bezala, gehiago garela. Eta orduan horrek, ni orain ez naiz hartuko antolakuntza xehetzen, baino bai transmititzen dizuet kide ezberdinek transmititzen dizkidaten pertzepzioak edo komentarioak, eta da
elkartzen garen aldiro, beraien jardunean ahaldunduago sentitu egiten direla. Eta erabakiak egokiago hartzen dituztela. Bai? Orduan nik hor jartzen dut. Bai? Lana bai, baina hobekuntza ere bai. Eta zer eskaintzen dizue ba eizek, edo zer eskaintzen digu eizek? Pues eizek ere eskaintzen dizkigu elkarguneak, ez? Hain faltan botatzen ditugun elkargune horiek. Ba, adibide xume batzuk dituzue horre. Digitala, jardunaldi pedagogikoak eta udako ikastaroak. Horiek dira pixkat, eizek aurrera eramaten dituen plangintza talde zabalera edo irekitakoak, ez? Zuetako askok ezagunak izango dituzute hauek, eta bueno, adibide xume batzuk jarriko dizkizuet. Udako ikastaroan momentu honetan irekita dago Miramar jauregien uztailaren 5-tik 7-rako eskainiko dugun formakuntza. De hecho, presgaran ere aukera dago bertan izen emateko, eta bueno, bere 30 kredituak ere eskaintzen ditu. Eta aurten, 3. urtez jarraian, eskainiko dugun ikastaroa 21. mendeko eskola publikoa, eta koma hori ondo jarrita dago, alegia. 21. mendeko eskola, eta gureari dagokionez publikoa. Nolakoa aurreikusten dugu, nolakoa planteatzen dugu, nolakoa nahi dugun ere bai, ze azkenean guk ere eskola horren eraikitzaileak izango gara, bai? Eta hortxe dituzue, bai izen emateako, bai programa, bai zen nolako irakasleek izango dian, matrikulak, kalekuk eta bartabar, ez? Eta orduan animatzen zaituzte, ze benetan bizi ari garen zurrunbilo honetatik ateatzeko Miramar jauregiko eta Bikiri behiratzea, ze plazerra izan dugu hori konpartitzen. Benetan, bihurtzen da, eta erabiliko dut hitza, lasaitasun burbuila bat. Bai? Marko inkonparableak eskaintzen dizun, edo eskaintzen digun aukera hori. Bai? Orduan, udako ikastaroa orain aukeran daukazute izan ematekoa. Orain 2 aste ospatu genituen jardunaldi pedagogikoak, bertan ere Aitor egon zan, eta jardunaldi pedagogiko horretan, haratago begira, ez? Horrela izendatu genduen, eta hortxe, guretzako errokoak diren elementuak lantzen ditugu, ez? Zenolako gizarte kohesiorako eta gizarte justiziarako hezkuntza sistema eraikitzeko gizarte eta hezkuntza erronka zeintzu dian, diagnostikoa, ikerketa, eskolatzea, hobekuntza, eskola kurrikuluma eta euskara, dezentralizazioa, alegia zenolako gobernantza eredu berriak bideratu inbarko ditugun, esan nahi dut. Elementu nuklearrak direnak gure etorkizuna nolakoa izango dan bideratzeko. Eta guk, gure ustez, eta gure nahia hortik handikoa, eskola publikoa behar du, gure hezkuntza sistema honen ardatz izan, ez? Eta horretarako gu geu ere eskaini egin behar diogu, gure profesionaltasunetik haratago gure ezagutza ere eskaintzea. Eta azkeneko ekintzetakoa, honezke hoia zuetako batzuk ezaguna izango duzutena, eskola digitala. Eta eskola digitala nortxe, egiten duguna da, berrikuntza metodologikoa eta digitalizazioaren arteko uztarketa nola behar duen izan, gure ikastetxeetako hobekuntzaren mesedetan, bai? Beti ere kokatuta eskola publikoak dituen jokalekutan, bai? Autonomia hitz egiten dugu eta digitalizazio prozesu oso emankorrak daude, baina claro, oso emankorrak izan daitezke akaso gure ikastetxeetako autonomia eredutan kokapen zaila dutenak, bai? Orduan, hor barnea hausnarketa bat egin beharra iruditu zitzaigun, eta hortxe kokatu egin genuen eskola digitalaren bilakaera hori, alegia zein nolako digitalizazio prozesu eta metodologia berritzaileen prozesua bideratu behar dugun eta merezi dugun garatzea, eskola publikoen hobekuntza hori
bideratzeko, ezta? Eta, bueno, pues hortxe, bideo txiki bat daukazute erakusten duena gure jardun hori, bai? Inbidia punto bat ematen du. Taldea bilduta ikusteak, pena ere bai, bertan agertzen. Kasu. Kasu etorriko data. Zer da eskola? Otsoaren zuloa? Ez dut maite eskola. Ni maite dut. Beste, barkatu. Ez, komentatzen nizuen, inbidia pixkatez. Inbidia handia ematen ziala bertan taldean ikustearena, eta bertan agertzen zian kide batzuk ja ez daude gurekin, itxosozko egoera honengatikan, eta beste batzuk jubilatu egin dira. Baina, bueno, hemen katebegi ezberdinak gaude, ezta? Eta zuek zeate, hurrengo katebegiak eta gozagarria izango da, ez? Izarrok esaten zuen bezala, zein ederra izango den itzultzea, ezta? Eta berriz ikustearena, eta berriz elkarrekin sentitzearena, orduan, bueno, espero dezagun aurki hori horrela izan da dira. Amaitzen joateko, zer eskaintzen dit? Eztabaida eta hausnarketarako baliabideak ere ditugu, eta horretarako guk bide bakarra dakigu, eta da elkarrekin egotearena, eta elkarrekin reflexioak hobetzearena, dakigunetikan eta ez dakigunetikan ondorioak ateratzea eta aurrera pausoak ematearena, bai? Eta amaitzeko, hoxe, nola egin parteide. Guk bakizuenez, eta sareaneko bazkideak eizeko bazkide ditugu, eta bentxe ikastetxeetara bideratuta dira bazkidetzarako interesea, inkestak eta bar. Kasu honetan,
zuentzako bazkidetzarako interesa izango ote zenduketen jakiteko, hortxe link txiki bat utzi dizuegu. Naiz eta zuen ikastetxea bazkidea izan edo ez jakin, ze hori ere bai, informazio horiek batzutan pasatu egiten dira, baina beste batzutan ez dira pasatzen. Garen horretarako interesa izango bazen dukete, hortxe badukazue Moodleen Aitorrek aipatu dian bezala hortxe izango ez dute aurkezpena, eta hortxe ere izango duzue bazkidetza horretarako interesa agertzeko galdetegia. Eta besterik gabe, hasieran aipatu dudan bezalaxe, eskerrik asko zuen lanagatik. Gu hemen azkenean lan horretarako bide lagun batzuk besterik ez. Eta eize zerbait balin bada, izango da zuen parte hartzearekin. Bestela eizek ez du izateko arrazoirik, bai? Eta besterik gabe, zazpilak eta lorden ditugu, ni nire tartea o'clock esatean bezala, ingeleseko irakaslek ere badaude hemen. Eta animatu parte hartzera, animatu zalantzak sortzen baldin bazaizkizue eta gurekin partekatzera. Eta amaitzeko, hori, eskerrik asko, zuen lanagatik, eta eskerrik asko Gigi eta Aitorreri, Arrat eta Xantiri, gaur hemen tartetxo bat uzteagatik. Ne bat zuen gatu, itxingo dugu bakarrik, ez? Eharra. Vale. Nahi bakizu ez eman diten dinbidea, jende batzuen aurpegia ikustia. Baita. Eta musukoi gabe jendea ikustia. De repente esan, ostras, impresioa eta eman dit, lagun asko ikusi ditut bideo horretan, eta ostras, batzuk aspaldi ikusi gabe historia honengatik. Bueno, lehen esan dugun moduan, gaurko etxerako lanak murrizten joango gara, badakigulako zuen lan zama ikaragarria dela, ikaragarria eta guk ezin dugu izango ere zama gehiago ematen dugun entitate bat edo pertsonak, eta orduan, gaurko saioan ez dira egongo etxerako lanik. Zergaitik, alde batetik biharko saioak gaurkoaren jarraipena delako eta iruditu zitzaigun bidezkoa. Bigarren saioan ere gauza beraz hitz egingo dugunez, hoxe. Ez da egongo etxerako lanik. Bihar, ordu berdinean, hementxe izango gea, kasu honetan ez da egongo gurekin Inigo, akaso beste aldean, zue bezala, ze inoiz izan dugu, hor egon da. Ikasten, ez dugu inoiz bukatzen, baina bai eukiko duzu gaurko saiorako mesedez eta arren ebaluazioa. Da peñazo bat, badakigu, baina guretzako daukagun feedback bakarra. Gela honetan egongo bazinete, igual post-it batekin, azkar, ingo genuke jolas bat, eta impresioak jasoko nik genituzke karamelokin edo danalakokin, baina zuen iritzia jasotzeko bide bakarra hoxe da. Eta guk ere ikasi nahi dugu, eta ikasteko zuen iritzia ezinbesteko jotzen dugu. Musu handi bana den hori, agurtzen zaituzte eskerrak emanez pazientziagatik, daukezuen implikazioagatik eta eskola publikoaren aldeko egingo duzuen guztiagatik eta egiten duzuen guztiagatik. Eta joan zaitezte haize hartzea kalea. Ni behintzat desiatzen hau. Musu bat, aio.